Ze ohitura dituzuzuk egunerokoan? Esnatzerakoan, lokartzerakoan, lagunekin egotean, eta euskaraz hitz egiterakoan? Nahi edo albeste hitz egiten alduzu euskaraz. Euskaraldia, hizkuntza ohiturak euskerara gehiago ekar ditzasun lagunduko dizun ariketa praktikoa da. Hau da, euskara gehiagotan eta jende gehiagorekin egiteko elkarrekin egiten dugun ariketa sozial erraldoia. Nola egiten da hori? Euskaraldiak jardunbide batzuk emango dizkizu horretarako. Lehen hitza euskaraz. Ezagutzen ez duzun horri galdera bat egin nahi diozunean, edo denda edo taberna batera zoazenean, zein hizkuntza erabiltzen duzu lehen eskaera hori egiteko? Pentsatu gabe egiten dugunean, askotan, erderara jotzen dugu. Lehen hitza euskaraz egiteko ohitura hartuta, sorpresa on asko jasoko ditugu, eta euskarari bide asko zabalduko dizkiogu. Eutsi euskarari. Euskara ulertzen duen horrekin, zergaitik ez euskaraz hitz egin. Berak erderaz erantzuten badizu ere, ulertzen duen bitartean jarrai dezakizuzuk euskaraz hitz egiten. Elkar ulertzea da helburua, ezta? Hori ere, ohitura kontua baino ez da. Beraz, esaiozu euskaraz ulertzen duen lagun horri, euskaraldiak irauten duen 11 egun horietan behintzat, zuk euskaraz egingo diozula. Azken batean, euskara ulertzen duen guztiekin euskaraz egitea proposatzen dizu euskaraldiak. Eta noiz egingo dugu hori? Gaur bertan, hasi zaitezke ohitura horiek praktikatzen, baina euskaraldiak ariketa hori maiatzaren 15-tik 25-era egin dezazun proposatzen dizu. Denok batera, aho bizi edo belarriprest txapa jantzita. Txapa? Zertarako baina txapa? Txapa jantzita aurrean duzunari zurekin euskaraz egin dezakela esaten diozu. Ez ezagunei zurekin euskaraz aritzeko lasaitasuna ematen diozu beraz. Ariketa eroso egiteko ezinbesteko tresna da. Aukeratu zein rol hartu nahi duzun 11 egun horietan. Aho bizi edo belarriprest izango zara. Aho bizi, lehen hitza beti euskaraz egingo duzu. Horrez gain, euskaraz ulertzen duen guztiekin euskaraz egingo duzu. Belarriprest, aldiro erabakiko duzu euskaraz noiz eta norekin egin. Agian, beti ez duzu euskaraz egingo ulertzen duten guztiekin, baina euskara dakitenek zuri euskaraz hitz egitea eskatuko duzu. Martxoaren 15-tik aurrera, eman izena eta denok batera, apurka-apurka aldatuko ditugu gure ohiturak, kaleetan, etxeetan edo lantokietan. Euskara gehiago entzun dadin Euskal Herri osoan.